Kaixo, onkietorri blog berri batea. Bosgarren blogaia, ez sinisten. Bueno, este hau bastante interesgarri dator, así que esperoet jende asko gana jatzea blog hau eta disfrutatzea, eta jende asko jatzea bukaera arte, ze benetan larunbatean dantzari txiki eta errameri egun atorrosan ostegunen, eldarni honestaren ikusten joa gauza oso gaia daude astantan, así que espero gehatzea. Eta, oikoa dan bezala, bueno, gaur da aste artea. Atzo edizio egun izan zen, bakit esan nula, astelenetan, osea, igandeako igoko nula, hain lortu. Así que, igual segitzen dugu, aste artetik aurrea hasiko naiz grabatzen, igande arte. Así que, hoxe, gaina hurrengo astea berezia joango naiz kontatzen, eta bloga ez hasiko, ez astelenean ez aste artean hasiko ostegunen, baina ulertuko zuezua. Beraz, astero bezala aste artea da, eta zein dut asteko konpera. Baina, tenatzen egiten sartzen poltsa hortan, eta motxila nahi dauzkat gauzak, así que hemengo gauzakin hasiko naiz. Dauzkau. Zenzurik. Maionesa zenzurik jateko zehaztela enaiz gai. Bueno, patata batzuk. Sagar batzuk. Hain ezagunak indian lekak blogontan, jende asko jarraritu zaizue nola mozteitutan lekak. Panetzako supernatural, oza, nire etxen beti hola moztu izan dira benetan eskukin. Zure etxen ezan da lain, komentatu da rola zuen, porque jende asko que esan en plan, o sea, cero coñas, en plan, muy de tiktoker dau, o muy de youtuber, jende asko que esan baina eskenetan, jende asko que esan dit. Inor ez duela ikusi, niz bai, jendea, hola, mozten lekak. Benetan, nire etxen beti Nikola izan da zen eramonak itazun hola, eta beti ikusi izan diat nire etxen hola mozten jendea. De hecho, aste honetan, bi harri meitu lekak ustet, así que, ikusko zuen. Bueno, segitzen. Letxuga da, berez beste bat hartuet, hau digo hau indikan, baina eske ikusiot, armi arma bat, baina en plan, erraldoia hemen erdin, eta esan dut. Utzen dut eta beste bat hartukot. Porque nire aracnofobia inda dispartu momentu hortan. Vale. Arrautzak ze, aurreko azten hartu dituen, ai! Zoze guztita da, bale, zarez. Arrautzak, XL berezea. Dia bizen bakia daukate. Bakit, ituzkela hau erosi bat, ez dakit ikusikoan, a ber. Bueno, ez dakit ikustean, baina hor, bizen bakia daukate. Bakit ituzkela erosi barko hauek, eske merkenak dira eta ondinak dira. Osa, rentablenak dutezketenak. Eta nire super ikasle ekonomiakin, ez nindetuzta, osa, nunbaitetik diruak entzako behatze. Aste banez pentsatzen dena friendly eta eco-friendly eta animal friendly eta menusi batela, eske diru gabe gatzen ez. Orduan posoi, bi dia, ez dia hiru dentro lo que cabe, así que bueno. Zer. Gulag. Champiñoiak, berez da. A ber, nire aurreko konpran oso antzeko izan ze, astero konpra igualitatea menua ja finkauz daukat, osea, nutrizionista bat dagoetan ez orduan, menu bat daukat asterokoa, orduan gauzak oso antzeko izango ja beti. Jogurrak beti bezala, limoizko, bakizue. Gero, hau, nire nutrizionistak eman diten dietatik kanpo dago, baina eske ikusitut esan dut. Batido txikitan batela, tarzen ditut meriendatako. Azeituna, antxoakin, ze, hau idea txikik, eta txikik daude azeituna gabeko normalak. Hola. Eta, tostada hauek. ¿Quieres el blog? Eta, tostada hauek. Eta ja. Justo bizaren agertua. Bueno, gorrez zetela zerritzen kasi blogen ze, eskizet ez zerintze super gaizki nao, alergiakin daola, plan oso gaizki, del padrinez klasea jun gaur, ze, benetan, osea, oso gaizki.
eta kriston pena manditze koreografo. Gerukan irakasle gonbidatu bat super guaia, German Jauregi, bin bandekei guzekin lanera dituen pertsona bat, top del top. Eta gaina peak lantzona super interesgarria da, ze da, en plan, partnerin dola. Eta zer nahi bio gauza zaitena. Baina, benetan oso gaizki naiz. Min muskularrekin, alergiak tope, buruko mina. Eta egunen zer buelta batea lortuet. Gero atxalden jun naiz, sorkuntzakoa itea. Datu behinean, tutoretza bat eukitzeko sorkuntzako irakasleekin. Eta eukideu tutoretza, jun naiz, eukideu tutoretza, eta indeu. Así que hoi, eta horrea, ez dergei binetxezen nire ez da jazta. Baina bintzat pixka ditzen nahi dizuen. Eta hoxe, aber bihar egun hobea dan, aste azkena. Ez dut uste, baina gara jo ez duguna guai, así que... Begira, Lukin. Ez que ez da ikusten. Yo, gaur enezai zer hitzeiten, porque es que literalmente ez zerren. Así que, pixkat komentatuko izuet nire eguna. Zeiteten bitarten, efectivamente, lekak. Lekak, moztuko ditut. Niardo berez, hori erikitzea, jazta. Atzak komentatu nuen, nire lekak mozteko era, oso kritikatu izan dela. Zingo jo. Eta, gaurko eguna kontatuko izuet. Eukiet lehenengo ordu dantza klasikoa, teknika, eta gero tailer. Aigeala du batzuk egiten, hau esan izuen. Aurreko asten. Eta gero, jungea probatzea trajek honen bideo ikusi zuela. Ze dantzatu behar deu... Dantzatu behar deu dantzan nazioarteko egunen museoan, Bilboko arkeologia museoan, eta traje probatzen ditu geha, eman aldi hortako. Diale ikustu zuen gasazko gauzoiek. Obviamente ez emango bideon grabatu etena, bestat jarraikot, erakutsikotena, aste hortako bloga egiten. Un poco de intriga usteko. Eta, da gero zeukideu, sorkuntza. Eta sorkuntza eta gero, iruterditan, eukideu bilera. Ze, klaro, irugarra mailan nago, eta horren urtean, laugarra mailan zetokatzea, Grala, hau da, mundialmente conocido como TPG. Eta, inbea, eukideu bilera bat, pixkat esplikatzen, nola dijoan asuntoa. Tutoretzana, eta ze erralmota itozkaun, eta goza asko. Bukatu egostar orden gutxi, eta etxeateren ez dut bazkaldu, hartuet. Jugito eta listo. Eta jaren ez lanak iten, lan bat entregatu behar duelako biharko teknika garekiren, así que lan hori egiten ditu naiz. Eta eske literalmente dia behatzik eta oantxuko dut lan egitez eta nahi hemen. Así que hori. Gero, ze gehiago. Zuen laguntza eskenator. Ze arazo daukat. Daukat TikToken jarraitzaile bat. Esperot nire YouTubeko blogak ez ikustea. Baina ikustu ditu, kaixo komentatu ze zutez ziren ator. Jarraitzaile da muki, bale? TikToken jarraitzaile zuenak bakizu zertazen izan. Ze nik igotzete bideo bat eta ikustu mero komentatu ditzo ze. Baina eskezi bakarrik. Dauzkat bideo zarrak eta dijo egunero bat atzeaka, en plan, ontan komentatuet bat berago, ontan komentatuko gaur. Eta bat berago, ontan komentatuko gaur. Eta bihar jungoa bat berago eta hortan komentatuko dit. Egunero.
Eratan, egunero. Agatuko puntu bat, TikToka begatuko ana. Eta eskarrak. Baina eske, hau gutxi doa litz, like ematile komentario guztiri. Hau da, zuk komentatu dizun nire TikTok bat, pertsona honek, tipe, zezakeu tipagan, like ematen zure komentarioi, segurazki. Bideo zarra baldin bada, pues, hemendik egun batzuta emango jo. Eta bideo berrigo baldin bada, pues, eman dio. Begiratu eta ikusiko zu, eman dio la like, mukik. Bere perfila laburu beltz bat. Eta ez dakitzein, dauzka, 0 jarraitzaile, baina jendea jarraitze beak, komentatu dit, euskalduna, ze euskaraz komentatzen zizkit gauzak, naiz ni, claramente, osea, nik kontu sekundario daukat, baina bakizuena ezin da. Eta ez dakitzein, porque nik ematiot follow, eta privatuko, orduan, claro, ez dut idatzi. Follow ematiot eta ez ziten hartzen. Eta bain kuriosia daukat jakiteko zina, sikiera. Nozakit. Muki, eman bazode, kaixo, komentatu zeitzean, eta bestela bazakit zeitet bideo bat. Ez poseatzen, eski igual egin gotu. Komentatu. Nare lagunak, mesedez, komentatu. Zein gozen nukatzen zuek. Ze ezakitzein ja, pertsonarekin. Ze, igotze bat bider TikTok bat, bakit, komentario bat eukiko lagutxinez, eta muki zango ala. Osa, nizartzen ez zenen TikTokea, eta gartzen en plan, pestañita, zenbat like, zenbat, guztenen komentario bat zetet. Muki ha comentado. Muki, me está hablando. Eta, efectivamente, Muki komentatu du, igo berrieten TikToka. Bai, ez dakitzein, esango jazue. De paso, jarraitu nazazue, vale, cariños. Azkeneko blogak, azken aurrera baino, osea, laugarren blogak, 3garrena baino bete da funtzionatzen, así que eskerrik asko mila esker, eta jarraitzeko beste zera guztietan. Eta hoxe kontatzei zuet. Ez daukat gauza gehiago kontatzeko egia esan. Biharko planina kontatuko izueten. Bihar daukat klase, beraz. Sartuko nahi zueti bezala 8:30, eta, hau kontatuko izuet. Dantzari izatena pixkat, kadote beluko zaten, baina bueno. Agia aukitzen astantan, irakasle gonbidatu bat teknika garekire. Atzoki genuen klase, baina nik ezin izan beak ineo, ze gaixo neon edarentzak jo, bueno, de hecho gaur buruko minak izaitzat, baina bueno, ja klasea jo nahiz gaur. Orduan, gonbidatu hau kaunez, orduteik adatu. Orduan, bihar daukat, lehenengo ordu terdi sorkuntza, beste site espezifik bat lantzen etuko gala, nire klasekide batena. Eta gero, irakasle gonbidatuarekin, 2 ordu terdi, partnerin lantzen. Dala partner, bikotekako lana. Zein dan German Jauregi, eta esan guztua, zein da janbo hau, ni igual gatu nintzen. Esplikatu ziatenen, zein zan, loko gatu nintzen. Da, Bin Bandekeibus kompainian, Bin Bandekeibusekin lanen dituan, dantzari euskalduna. Bin Bandekeibus zein dan, bada, el top del top del top. Dantzagarik iden. Eta janbo honek lagindu bekin. Eta da, guri masterclass baten. Por lo visto, super guai ontzan asteartekoa. Bihar esan gutu eta bertzen buz, baina pinta oso nauka, así que the puto madre. Eta hoxe kontatzei zuet. Daukat, hoi eta gero, hogeita behatzin, dantzan nazioarteko egunen dantzatu behar deunan ensaio daukau. Así que hoi. Eta gero, ja etorriko nahi zetxa azkaltzea leka maravilloso hauek, alatakin. Moztu naiz. Eta gero, dutxatuko naiz, bizarra puta moztukoet. Eta jongo gea azkuna zentroa. Ze bertan ikusiko dugu, Eldar nio gaur eskuratu guela, laugarren mailako arte dramatikokok, basaztiri ikustako nintzen bezala dantzakona,
gaur estrenatua arte dramático con El Darnio Delirio. Eta así que, bihar daukote baita funtzioa ikuste jungo nahi. Eta gero ja, pues, supongo dozartza jungo gehala. Así que, hoxe da biharko planina, gaur ja ez txapa gehiago sartuko, ze ja nijoa zortzi minutuko txapa sartuta. Así que hoi, jauzkat berez lekak. Eta, erakutxun duzuet, zinizet dira uste gero. Hemen tozkat lekak moztuta patataki, eta hemen lekan puntak eta patatazalak. Así que, hoxe, bihar gaude. Kaixo, bueno, hor ja, osteguna da. Hoxe, gaur jo osteguna da. Eta, bueno, kontatzen dut pixkat, porque goiz bastante guaia izan da, así que, goizen neukidu sorkuntza, eta beste zeite espezifiko den dugu, haituko zara bitxitzen zebat egunetan sorkuntza. Gauza, lehenengo kuatrienez gano leuki sorkuntza, bigarren kuatrienez egin ukitzen azten bi egunetan, eta gero eki genuen bi aste paron, zegure sorkuntzok irakaslean zan montajeakin. Eta bueno, sin más, hori daukaula azten irutan. Orduan egun bakoitzen, pertsona batek gidatzeu bere zeite espezifika. Hau azalduta, gero ukideu, esan ez duen gonbidatuakin, Germán Jauregikin, Bimban de Keibusen konpainiak entzana, eta oso guai da klasea. Egon gai bihor dut erdiko saio bat, eta izan da pixua eman, pixua utzi, manipulatu, pixkat lanketa hoi, binaka, eta gero ukideu, apilan 29 dantzatu behar deunan, ensaioa, pixkat estrukturatu, ebendikan honek jungo geha, ebeniko dugu hau, ebeniko dugu ezakitze, hau izango jarriko dugu soinua, hau izango erabiliko dugu elementua, koreografia hori izango ezakitze. Gero etorri naiz, lekak bazkalde ditut atza prestutzen ditunak ja, eta oain ja, nijoa dutxatzea, baina lehenago bizarra moztea, Publi, venga, páguenme! Nijoa bizarra moztea, eta dutxatu, jantzi, eta El Darnio ikustea, arte dramatiko hologrameako montajean estrenaldia. Hay cosas en la vida que duelen más que nada. Bueno, aftershifa emateten bitarten, hitz egitean ator. Konsultazio markatu. Zertaz nahi ditzen. Askotan, eskazio nazan du. Baina, dauka sentsazioa, euskeratik eta euskaraz eta euskal kulturekin zer ikusioko azozik itea zozen egin behazunen artistikoki pelikula bat, dantzamanaldi bat, abesti bat. Izan behar dauka sentsazioa, Zer, guakera zahala. Baina dauka sentsazioa, izan behar beti super mistikoa, super kulturakin jaiezko musiko nahi toki euskeraz. En plan, mitologikoakin zer ikusi aukana, gure sustraiak. Osea, beti lotze deu, euskalduna eta tradizioa... Esketzen nahi tradizio dituzte, tradizio izan deteke garaizkidea. Baina en plan, pelikula bat ingot, ingot, sarginen ingurun, ingot mitologia dakin ezakizte, ingot super kulto izan behar en plan. De repente una película super documental ezakizeren ingurun, o de repente da pelikula bat, bakarrik personaje batek ez diteula eta besteak ez eta como super zeutago, dantza ikuskizun bat super... Nahi ikusi kantante pop bat esaten honetaz maite mindu naiz eta ez dakitze. Nahi ikusi pelikula bat kutrea, baina euskeraz. Nahi ikusi... Esplikatzen naiz, osea, askotan dauko barrera bat euskeratik sortzakon nastuite deula
Eta iruditzen zait bastante... Bueno, nire mirinda. Asko dutze gehala, askotan. Así que ez nire reflexioa. Hala, xe. Ez daukat gai esateko. Ez, oizan, esan barona. En plan, sortzaile bat emazate, mesadez, sortu COC benetan erakartzezuna. Hau da, nahi baldin baina zuen Harry Potter bat euskeraz. Terbizan gabe eskerrik asko. Eske benetan, fikzioa, ez eman buelta, osea, eske, ez ezen behar mistikoa, como super... Esplikatzen ez ez? Amalurrak ematen diguna. Gora, Amalurra! Gora! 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 Baina zainatu, kabrona! Bueno, ja etxen, ikusi dugu Eldarnio, Delirio. Eta oso goi onda egia esan, osea izan da nien ezela oso antzerkizalea, osea, dantzaria nahi zordun. Dantzako ikuskizunak ikusten eta asko gehiago gozatzen ditut. Eta antzerkik egia ikusten dituela oso ezagunak dian antzerkik, edo antzerkik dian antzerkik. Osea, nahiz espertu honi nada, osea. Behekin itete elkar bizitza unin, baino, jazta. Ikusti dugu behik eitituen muestrak eta hola, erakustaldik, o montajek eta hola ikusti dugu eta poko mas. Eta benetan gaurkoa gustatu zait. Iruditzen zait, osea zan, drama ontzan berez, baino oso ondo jakin due erderaz esaten zela quitar hierro al asunto. Osea, humore puntuk oso ondo zeuden, nire ustez, oso ondo zeuden sartuta. Eta momentu gokitan zeuden eta ondo. Gaina esko humore puntuk sartizunak, osea, eske da humorea da bereaz, osea, orduan. Osea, oso ondo, oso natural. Eta historia benetan oso, osea, gustatu zait. Así que hoy, aprobado Eldarnio, Delirio, gustatu zait. Eta baina etxen nao, biharko lentejak jarritu ziten ja, baina faldukot, pijama jantzikot, zera, kalkorpa. Eta lota, bihar azterketa daukatela, aurreko ostiralean eduki genuen barrako azterketa, eta gaur, osea, bihar daukau zentrokoa. Baleta zekizunetzako, baleta astea barra joduta, eta gero barra kentzia eta barra jabetia eriketak, zentrokok, gero saltok, eta diagonal batzuk, eta bueno, zimaz, zentroko eriketa daukau. Tandillete fondi bat man, adagio, eta diagonal, uste, ariketa bia dauzkaula. Así que, oixe, salto bezia sartzen bihar, salto beste azterketa den sartzea. Así que uste oixe, oideko atrasteko, bihar berrez super gutxi grabatuko seguruna, ze korrek eta pesake beliko naiz, baina bueno. Lota no, bueno, lota. Lota nijoa zuentzako. Nei gatzait hemen hori dutatu niko bueltaka. Eta ja goiko neikak, ja. Así que, ondoloi! Arrepentado, Rakuneko playlistik. Ez que ez daizu ikusten. Bueno, igual. Rakuneko playlistik omena da, ostiral gauak. Ematu ez dut klika. Txene, ostiral gauak, tu, ostiral.
Aitzol Perurena eta Oier Gazeziren eskola. Hemen azte, badar, ostiral gauetan jartzeko. Nola bukatu dugu hemen. Goizeko hiruak, wow. Eta bihar 10 lau begitxiko parte beste. Kaixo, bueno, ja, gaueko 3:30 izango ja, así que lota juteko unea, baino eguna lagur pentsu bat, ez ditut ez eritzen gaur. Klase ukiet, lehen orduan filo, bigarren orduan zentroko azterketa baleten, nahiko txukun, bueno, ber. Bai, nahiko txukun. Eta gero ukiet reper klasiko, eta gero kanto. Eta gero jatxagunez korrika, txokolantejak bazkal ditut. Gero busa hartuet, ato da hostia, korrika baita, lauetan, Donostia ditu naiz, Donostitik Tolosen dut, eta Tolosan jo naiz ikastorok ematea, eta gero gaur berez egiko nundu berkon saioa, baino bilera ukideu ze bihar da dantzari txiki eta erromeria eguna. Kriston egun potente antolatze du urtero Tolosan, beraz, bilera ukideu, hilabeteko bilera ukideu, kei erromeriko gozak izateko, kei dantzari txikiko gozak izateko, gozorokorak izateko. Eta gero zoze hartzea ategea, eta ikusizte bukaera. Iruak arte. Eta iruterdi etxen, pijaman, oen, zoia grabatzen ez izotitzen ego guztin. Así que hoxe, hemen bukatzea ostirela, bihar larunbata egun potente, así que stay tuned. Egunon, bueno, dantzari txikita erromeria dauzkau, así que korrika baten dutxatu behar, jantzi, kaixo eritu jantzia, eta agoaz, goizteko 9:30 die, eta laurden gutxi gaude gatuta, behan daitu ganez bloga beretzako grabatzen, así que sentitu erro, así que hoxe, guazen. Bueno, ea dutxatuta, jantziet, azbeko kamiseta txuri bat azpare, eta hemen ja, baseleta jantziko galtzak, alkandora. Vale, behin ja jantzita hau, horrengo pausoa, abarkak, bueno, lehenengo ardiezko galtzerdik, eta abarkak. Behin ja jarrita, horrengo pausoa da faja. Untako lagutu behar da, baina nire etxen zabaten laguntza, pues, bakarrik jarri barkot, eta gero jarriko dira txukun. Behin faja ala moduz jarrita, gero jarriko txukun, eta ondo. Blusa. Bueno ba, listo. Ja jantzita guztiz. Gainonera, eta dena egun guztiako, nila neziziti pasako jau arte. Así que, bagoaz, superberandu nijoaz, egatu gara orden gutxi. Eta ja, dia puntun pasata. Así que, bueno. Horraz pin kontuz, Rapiztela.
Bueno, guri egokitu zaigu. Ez dut zerritzen, gero itzen guzuet pixkat eguna kontatzen. Baina... Ankistu mio. Egokitu zaigu, izoztu jakutea. Beak damazion. Nik hemen. Eta errekorri Tolosa, erdia. Hemen ez dutekin, baina ez da jatzen egia. Bueltantzai eman honi, ez. Guazen kontatzea. Bueno, egun esplikatu behar. Ni naiz postrea. Txoi, egun esplikatu behar da. Hau da broma bat. Eskerrak albondia bat dian. Bai, zapaz. Bueno, a ver, goazen kontatzea eguna. Egun hasi dugu goizeko ordu txikitan. Bueno, bai. Atzo, horrak. De hecho, atzo ikustea. Eta elkartu geha 10 gutxi, batzuk elkartu ja. Zein etu nahiz 10 eta 4 nola. Bani zorkitan izatu behar. Elkartu geha. 11etan hasi dugu kale gira. Plazaz plaza, goiko ibilbidea Tolosa, dantzaz bete dugu. Egia, dantzare txikiz eta euskal dantzaz bete dugu. Euskal kulturaz eta euskal izateaz bete dugu. Eta gero, bazkaltza jungea elkarteta. Gogina da portura. Terri. Venga, mira. Hau da Elene, hau da Maili, aurkezpenak. Normalez ez jende aurkezten. Ja, normalez ez dut aurkezten. Bueno, gero jungea elkarte eta bazkaltzea. Ni ju naiz usuekin lehen ikusi zuet klip baten agertua. Eta gero indeu umentzako erromeria. Gero turri geha montatzea tinklado guzti hau. De hecho, tinglado da regazau. Hostia, qué fuerte. No, tinglado da, no? Bai, ondo esan ez. Gero zia, fanfarre poteoa, patzo pizza patrozinatuta. Hau da, pizza kateituela. Nutella nagoena. Bai, bakarra zantzeten bakarra. Eta gero indeu, treki poteoa, baina trekitixe beharren, fanfarrea. Eta etorri gauan ja faltzea. Ordu nuen, taldekok funtzionatzen dugu superkomunistalea. Ordu bakoitza dauka funtzio bat. Ordu banatzen geha, 40 artean, lehenengo taldea da, bazkaria. Osea, lehenengo platera, gero bigarren platera. Postrea, kafek eta kopak eta barra. Dinez barra dibidez. Ordu ba hoi. Ja hemen gaudea farin. Eserita prest. Ni postrea naiz. Ni postrea gehi barra. Barrako lehenengo turnoa. Osa, garrain dantzan aurretik. A ver, zure bai agertu, venga. Eso, bere fana ikasu. Herri, mira, Maialen nahi ez da hau. Agertu. Hola! Zuek nahi zuen agertu? A ver, venga, hau que bai. Txoin. A ver, inkaso ekipo... Bida, hau... Txoin, hau da itxaso. Hau, Mario. Uxue. Libe! Libe zaute zue. Unai, hau da Unai. Unai, inkaso... Eta gero zin horrengo, oiana inkaso! Ai, Anselmo, Anselmo, Anselmo! 0. 0. Lau! Oina lau! Oina lau! Andrea, bueno, tokatzen arpegio kamarakoa da, ez dakit, ez dago den arpegioa, beraz. Baina, bueno.
Oye, bagoitzen emiz botata, pero no me interesa zekin ez. Ez dugu buruko minakin. Nire etxatuko bosterdik, así que goaz. Atzera alien material guztia jasotzea. Eta gero suposatzen zertu jongo gara, así que hoxe. Igande hau. Atzoko da, urteko farra hauena. Eta gorko igandea da, urteko igande okerrena. Bueno, jasotea etorri eta azkenen merendatzeko atzoko afariko sobrak. Superados nao. Bueno, ja faldu deu. Dena jaso deu. Zazertza jungea, faldu deu. Eta jatxea. Hasik astea bukatuta. Bihar igual zatzak egitziet izuet ezakit. Hemen bukatzea da bideoa, eskerrik asko ikustatik gaur hemendik agurtuko izuet. Eta hoxe, eta ez dela galetuko behar.